Balentziaga Museoaren zuzendaria Miren Bibes gestioan aditua da eta asmo berriekin hartu du museoaren gidaritza. Duela 3 urte zabaldu zituen ateak Balentziagaren museoak, baina hasierako datuak eta gaurkoak ez dira berdinak. Egoera zailetan hainbat ekimen martxan jarri behar direla argi dauka Bibesek diru-sarrerak lortzeko. Gipuzkoara datorren turismoa museora erakarri nahi du. Egingo dugu aldegun guztian hor. Donostira eta Getariara eta Bilbora etortzen diren jendeari erakartzeko. Balentziagaren jantziak mundu osoan dira ezagunak, baina museoa Getarian dago. Eta azpimarratu bere jatorriak eta bere erroak eta bere pertsonarekin lotuta hainbat eraginak, ezta? Erakusketen eredua ere aldatu egin nahi du epe luzeagoan edukita. Erakusketen eredua moldatu egin behar da, zeren orain arte egin duguna ez da jasangarria. Museoaren aurrekontua 1.103.000 eurokoa da. Kultura Ministerioak, Eusko Jaurlaritzak, Gipuzkoako Diputazioak eta Getariako udalak osatzen duen patronatuaren eskutik jasotzen du.